Azarueko eta bosta dela eta Azpeitiko herritarrai dei egin nahi dizuegu emakumeekiko indarkerien kontrako egun hontan Azpeitin antolako izen ekimenetan parte hartzea. Emakumeen kontrako indarkeri kasu hauek ez ditugu ikusten kasu isolau bezala, iruditzen zaigu gizarte egituriek nolabait emakume eta gizonan arteko harreman hierarkiko batzuk sortzen ditula, eta balorien bitartez guk hori barneratu egiten dugula, ez? Eta honen ondorioz, egunero indarkeri kasu edo indarkeri egoera bizitzen ditugula, ez? Batzutan modu sutil hauen eta batzutan ez gara kontura hori egiten, eta beste batzutan askoz ondorio larri joek dazkeben indarkeri kasuek. Adibidez, aurten Euskal Herrien 6 emakume erahilda egon die behaien senarroi edo bikoteoi edo gizonan eskuetan. Guzti honen aurrien iruditzen zaigu instituzioetatik ez dela behar bezalako ardura sartzen gaie, iruditzen zaigu instituzioek azkenien gizarte egitura hau eraikitzen eta birsortzen jarraitzen debela eta balore horiek indartzen jarraitzen debela, eta gero askotan, azaruko eta bosta edo martxu 8 jaiatzearen kanpoa beira nolabait emakumeekiko indarkerien kontra agertzen diela, baina iruditzen zaigu barrutiken egin berdebela lana, bai hezkuntzan eraginez, bai kiroletan, bai kulturan, bai hirigintzan, ekonomian, eta gizarte zerbitzutan eta gai guztietan eraginez. Nolabait instituzioak arduraz joka berdebela eta behaiei dagokien lana barrura beira egin berdebela. Bestaldetiken baita ere, AIPAU gaur egun Euskal Herrien bizi duen errepresio egoera larrien ondorioz, azkenengo hamarkadetan zehar, hainbat herritar polizien eskuetan inkomunikauta egon dienien tortura sexista oso larriek jasan dituztela, eta gaur egun oraindik ere horrek ez dula eteniken izen. AIPAU besteik ez dago, azkenengo atxiloketa kasuetan ere, irailetik honea gertatu dienetan, jaso ditugula tortura testigantza sexistak jasotzen dituzten testigantzak. Tortura sexista hauek baita ere sexu bereizkerien oinarritzen die, emakumeek biluztie, ikutzie, bortxatzeko mehatxuek egitie, eta barrez, eta sexu bereizkerien oinarriek mantendu nahi dituztez, emakumeek gutxietziez eta gizona baino gutxio dira arpegiratuz edo hori adierazilez, eta gizonan kasuen behaien gizontasunen nolabait zalantzan jarriz. Eta bueno, hontaz gain baita ere, AIPAU askotan instituzioetatik emakumeen kontrako indarkeri jera honien biktima papel bat ezartzen zaiela, eta guk baita ere nahi dugu aldarrikatzi emakumeek sujeto bezala, eta egiten zaizkion eraso horiei erantzuteko gai dien pertsona batzuk bezala. Orduan, zentzu hortan autodefentsa feminista egitera bultzatzen ditugu, emakumeek, kaliek, geuriek ere badilako gure espazio hori rebindikatzea eta elkartasunez, elkarri erasoak ikusten ditugun gure elkartasune adierazilez, nolabait gure erasotzaileei aurre egitea eta bat behare pasatzen ez ustea, ez? Naiz da batzuk modu sutilin pasatzea izen, horiek ere detektau eta horiek ere aurre egitea, ez? Eta bueno, hau da gutxo gora bera azaruko eta bostan inguruen Azpeitiko Ezkerra Abertzaletik egite duen irakurketia. Eta bueno, bizke zentzu hortan, herrien egongo izen ekimen ezberdinetan parte hartzea deitzen zaituztegu. Bilgune feministak antola ditu hainbat ekimen, adibidez asteartien otairu arratzaldeko 7etan sindikato zarrien tortura sexistan inguruko hitzaldi joangoa, ostegunien 7:00 konzentrazio joangoa herriko plazan, ostirelien parekidasun zailek antolauta eta emakumin mailek antolauta 9:30 eta Karmelean zerkile egongoa Betarranetan, eta larunbatien Bilgune feministak antolauta goizeko 9:30 sindikato zarrin autodefentsa txoku ongoa. Orduan besteik gabe parte hartu eta eskerrik asko.